Gaur ekartu gara hemen ekintza hori egiteko, daukagu batez be bi helburu, no? Alde batetik da elkartasun helburu bat, eta da elkartasuna adierazteko Las Turquillas finka militarraren aurrean Andaluziako jornaleroek egiten ari diren akanpadarekin, eta gero bestaldetik ere salatzeko gastu militarra eta zertan gastatzen duen gastu militarra. Las Turquillas, bakizue dela Andaluzian dagoen finka militar bat, aspalditik utzi dagoena, eta orduan Andaluzian aspalditik egin dute beste urtetan eta urten ere berriro maiatzik hasi dira okupatzen, eta kanpoan dauz, baina asmoa zen geratzeko gero udan horrak egiten akanpada bat, ez da. Haiek azkenean eskatzen dutena da, guk ere aspalditik hemen eskatzen duguna, da, berreskuratzea alde militarrak edo gune militarrak eta emotea berriro herriari, ez da. Gure diruarekin ordaintzen diren instalazio hauek, ez gastatzea dirua gastu militarrean baizik eta gastu zibilean. Orduan horrek zer esan nahi du, adibidez, aurten estatu espainolean gastatu dute iaia 17.000 milioi euro gastu militarrean, eta gastu militarra da bakarrik defentsa ministeritzako gastua, baizik eta asko zabalagoa da, adibidez da I+D militarra, Guardia Zibila, OTAN, eta bar, ez da. Orduan, gastu militarra oso handia da, haiek esaten dute, baina asko handiagoa da, eta gastu militar hori guk eskatzen duguna da desbideratzea gastu zibilean, eta ordaintza adibidez horrekin, orain esaten dutela ez dagoela dirurik osasuna, hezkuntza ordaintzeko, atera hortik eta egin horrekin. Baina horretaz aparte ere zabatu nahi dugu zertan erabiltzen dute gero gastu militar hori. Azkenean, hemen egiten diren bombak jausten dira beste herrialde batzuetan, eta hor sortzen duena azkenean da miseria, pobrezia, hilketak, eta hilketak ez bakarrik bomba jausten denean hiltzen den jendia, baizik eta hori, pobrezia hori, gero hiltzen duen jendia askoz zabalagoa dela.